zure puntuak. Aste burua usu laburregia da. Lehen ibiltzen nintzen bestatik bestara, baina adinan gora banoa ta ara, orainik pausatzeko hartzen dut parada. Astelehena beti da egun gogorra. Berotu behar baita berritzen motorra, baina diferentzia hortxe dago horra, orain ez daukat gehiago zintzura idorra. Hau duzu eneritz, bi bertso, nahi duzun neurri eta doinuan osatzeko gaia. Telefonoa jota jo ari zauzu, ez duzu erantzuten. Etxean pozik sartu berritan, eguna baitzen goibela, frigora joan koka bat edan, eta atzoko pastela. Taba batean telefonoa, ring-ringka hasi horrela, izan daiteke beti atzetik, dudan mutiko krudela. Otsaren soinu umela, ostxaren soinu umela. Omenaldiko bertso bat nahi du, edo holaxe bertzela. Seguru nago gisa hortako, beste marroiren bat dela. Seguru nago gisa hontako, beste marroiren bat dela. Eldu delarik ziztu batean, 10. saiakera, telefonoa erantzun diot, ta entzun diot galdera. Aizu ba Ahman jaunarena da, horixe zaigu atera, ta galdetu dit jinen zirea, zularre soro aldera. Zer da ark duen afera, zer da ark duen afera. Egainarekin jarri nahi zaitut, ostatuan kantatzera, ta baiezkoa erantzun diot, barkamenekin batera. Ta baiezkoa erantzun diot, barkamenekin batera.